lehen da biziko platerak eta bigarrengoak ere zerrezana badu Kataluniarekin. Bai, biak izango dira plater katalanak. Zein izango dira? Lehenengo platera fideua bat egingo dugu. Zogoxua, eta gero bigarrena, gero xea jakingo dugu? Bale. Fideuakin hasiko gea eta bitartean osagaiak esango izkizuet. Tomatea, muskuluak, txibi txikia, otarrenska txikiak, piper berdea, tipula, baratxuriak, fideoa, arrain zalda, maonesa, esnea eta perexila. Aritz osagaiak esan da, martxan hasiko gea. Martxan hasiko gea, bai. Hori da. Bueno, hemen ere dauzkagu bi atal, ez? Bai. Alde batetik prestatuko dugu sufregit, hori da sukaldaritza katalanan oinarria. Oinarria. Orduan egingo dugu lehenengo, hemen olio pixka jarriko dugu, hasiko gea otarrainak gorritzen, horiek atera ingo ditugu, eta gero txibia zatituta hemen bota. Gero tipula, piperra, eta hemen jongo gea dena pixkanaka iten. Esplikatu eta egin da danetik gana dena, bai. Eta hemen bitartean ere fideoak gorritzen jongo gea, bale? Orduan bi gauzak batea ingo ditugu. Bale, gaur gontzuak piztuta. Horixe. Hau, piperrak hemen uste izkizut. Pentsatzen txikitzeko, ez da? Noski. Lauki txikitan? Bai. Hori da, ondo. 10 urte, 20 urtekin jun, 30 urtekin etorri. Bai, alaxe. Ondo. Listo? Bai. Hau nahi handizegi iruditzen zate. Bai, igual hemen egingo dugu. Nahiko horrekin, bai. Hemen egingo dugu. Hori da, bai. Fideoak gorritzeko, eta hemen... Nahiko. Agian, hola xebeto, bai. Sofregit prestatzen hasteko, bai. Honi, olio pixka bat. Bai. Hau da, fideua egiteko oso paso garrantzitsua. Bai. Fideoak gorritu oliotan. Gorritu eta gero beti hor gelditzen zuk hori gorde egiten duzu, ezta? Bai, hori dena aprobetxatu diko dugu. Hori da. Egurrezko... Ze bihar dezu? Hau, xe. Hori da. Bueno, hau, astiro, gorritzen utziko dugu. Hemen. Lehenengo otarrainak gorrituko ditugu. Eta platera hau, bestia bezalaxen, tarteka, aldatzen juten zen bezalaxen, sartzen da menuetan, bai, fideua eguneko menuan sarritan prestatzen dugu. Hori, ondo. Eta Katalunian eskola baten ontzinen, ala praktikak egiten? Lanea jo nintzen. Bai. Lanea. Gaztelun egon lanian, bai. Baina eskaini zidaten Kataluniara joateko aukera eta erabaki nuen, bai. Hori da. Behin hemen eskolatik kanpoan zata, Tebank eskolatik kanpasa, eta gero Kataluniara. Kataluniara lanea. Bartzelona bertan, ez da? Bartzelona, bai. Jatetxe bat inauguratzen zuten. Bai. Eta... Ze izen zuen? Laurak. Laurak. Euskalduna. Bai, jatetxe euskaldun bat. Gaur egun irekita dago? Ez, itxita dago, ja. Bai. Duela urte batzuk itxi zuten. Ara, junginan nekin ikasitako beste 3 sukaldari eta zerbitzariak ere euskaldunak, ara, junginan. Plantilla osua. Eta 7 urte? Bartzelonan 7 urte. 7 urte nahiko garrantzitsuak. 20 urte, horretatik Bartzelonara. Hori da, libre, pixuan bizitzen, ez da? Karrik, lehenengo aldiz etxetik egiten da. Ze esperientzia dena. Ezu piperra, zer pixka gehiago? Honera nahiko? Bueno, hemen zati badakat, hau bukatu eta listo. Bai, horrekin nahi. Bai. Bizitzeko, leku hona da, Bartzelona hiri hona da, itxasua badu, dartzare bai. Bai, niretzako itxasoa zen hiriko eskapatoria bat bezala, ez? Askotan motorranakan, Bartzelonan, motorra hartu eta portura juten nintzen, bai, arroketak. Hala, Bartzeloneta ezaten da, ez da inguru hortana. Gaur egun asko aldatuta dago, Asko aldatuta dago. Ordu horretzen izango ez da Mare Magnum ere, igual. Bai, bat zegoen Mare Magnum, baina hasi berria. Bai.
Jarko dugu. Gaur egun inguru hartan hotela handi badago. Hori etzegon. Hori etzegoen. Hori etzegon. Ramblak bai, nola ez? Ramblak bai. Paseo de Gracia ere bai, diagonalare bai, Bai. oianak bai. Baina nik ezagutu ahal izan nun, Borneko ingurua, nahiko Oso... Oraindik turismo gutxirekin. gutxirekin. Bai. Hortik aurrea ja hasi izan, turismo asko etortzen, inguru hortara. Berritzen baita ere, txukuntzen, Bai, denda txikiak, bai, eta xarma ja- pixka gehiago ez da? Bai, ja betiko tabernak itxi zituzten, da taberna diseinukoak irikitzen hasi zian, da hor Hori ja da, pixka hori da. bat aldatzen hasi zen. Bai. Baina garaiaietan pixkat izango zen pixka zulo beltzola inguru rarua, hola iluna izango Bai, zen, bai, bai, ez? bai. Bai, bai, eta? Zen zona Bere bat, xarma zuen, baina- según ordutan ere Hori pixka da. arriskutsua zela Hori, ibiltzea, eta... Bai, bai, bai. Bale, hau, listo, Peter Berdia, listo. Bai. Men Igula botako. bizi-bizila da, hau, Bai, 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 bai. Bizi-bizila. Eta gero, Bartzelonatikan, Geronara. Bai, horre jatetxi utzi nun, eta ne bikoteakin, Gironara jo ginen, bizitzea. Bizitzea eta lanean. Bizitza, lehenengo urtean ez duen lan egin. Ez, urte bete lan egin gabe Geronan? Langabezian egon, eta primera egon nintzen. Primera, hori da. Presioa lana bilatzeko, ez da? Egin dut, hon nintzen izketan, eta izan Bai. dut nire proiektu txiki bat azteko aukera, baina, Bueno, han esperientzia ikasi nun, gehiago. egia esan, Gironan ikasi nun sukaldaritza katalana, claro, egon bari mazian- Bartzelonan euskal sukaldaritzako Hori da. jatetxean. Beraiek ere sukaldaritza ona daukate katalanak, Sukaldaritza katalana, zoragarria. Zoragarria. Bai. Askotan, tegu hainbeste ezagutzen, ez? Askoz gehiago ezagutzen dute katalanek euskal sukaldaritza, euskaldunek sukaldaritza Guretzako katalana katalana. bezerona da, Bai, Bai. Gain urtean zehar, eta udaran ez dira etortzen egin beste. Baina neguan asteburutan bai, pogola danean, eta bestela 3 egun, lau egun. zubik eta... Hori da, horietan bai, bai. Eta badakie ondo jaten eta ordaintzen ere bai. Baita, Hori da bai. Gauza honak gustatzen zaie eta... eta propina hona uste dute, gaina ere, katalanek. Propinetan ez pentsain hona dianikan, ez? Propinetan ez. Gure jatetxean, bai, Bai, Bai. Igual katalanez hitz egiten Claro, diozulako. katalanez hitz hori egiten izango da. diet, eta... Hori agur kadeu eta holako pare bat gauza esan, da, listo. Bueno, txibia ere botako gumen. Hori da, bai? Horri pixka bat gehiago utziko gu, baina gero ja. Kolore pixka bat gehiago, ez da? Bai, pixka bat gehiago, gehiago ez. Eta hau izan da fideo berezia, ez da? Bai, fideo fina behar da, Fina, fideoa fina. egiteko fideo fina. Vale. Bestela, ura asko hartzen du, Hori da. eta egatzen Guk da, zopa fideo egite erabiltzen duen hori ez, horre baino finoa. alden finena. Alden finena, entzun duzu, Hau da, alden finena. bat zenbakia. Bat zemak. Baina, askotan ere, kabillo dan jeldena da, 0. Hori Osa, da. askoz finagoa. Baina, nago ere, ondo. Baina, kontutan izan, hoixen dela, neurri jabinepen. Eta Gerona bukatu zinen, eta gero Euskal Herrira. Berriz Eta etxera. gero Euskal Herria, hoixe. Hori da, eta etxera. Estatu Etxera. jatetxera errenteira. Bai. Eta gehien bat gurasoak nahi zutelako utzi, Bai, behaiek, Nekatuta zeuden, bai, erabaki zeure zuten beharra. jatetxea utzi nahi zutela, eta, bueno, eskaini zuten, ni jarraitu nahi banun, etortzeko, eta, bueno, bikotea egin hitzen genuen, da, bueno, erabaki genuen gure bikote proiektua hemen jarraitzea. oso no, eta duela 6 urte. Duela 6 urte, ja. Ze azkar pasatzen dira, ez da? Oso azkarregi. Azkarregi. Jarki ba. Beste pausua. Nik hau zaitu berdez, ez? Gehiagi erregabe. Bai, hau ja agian itzalingo dugu. Itzalingo dugu, bai. Alba ez dut tomatia, Zuritu? ez, ingo dugu erditikan moztu Bai. eta raiadoretik pasa. Pasa. Bai, Jarki ba. Jarri. Bilak. bai, bilak. Hori da. Jarraituko bat, mendikan. Ekin. Txerin hau erori da. Niretzako Bai, oporretan Mediterraneora jonda, horre terraza batian fideua bat edo paella bat jatia da plazerrik handinetako bat. Bai.
urtero egiten duzu buelta bat, ezta? Bueno, eta bi. Eta bide bai, ezta? Bai. Orain txerean izana beha. Astebete, bertan? Bueno, noski, han familia, Marixel beha zer da, Geronakoa? Ez, beha Bartzelonakoa. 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 Iazu, seguro. Etortu lasai. Horrela ondo noa, ezta? Bai. Hori. Hauze goxu izaten da baita ere, bereia jaten duen bezala, urdaiaztikoa... Pantumaka. Bueno, placer bat, Placer bat. Nori gozaltzeko gustatzen zait. Bai, amaiketako egiteko ere, bai, arratzaldean, bai, afaimerina bezala ere, bai. €1. Urdaiaztikoa, ogilla, tomatia, gatza eta olio pixkat. Dana du, momentu dana dia onak ez da. Bai. Hori da. Ingo dugu hemen ere, muskuiluak iriki. Bai. Jarriko dugu hemen muskuiluak. Bai, zua jarri zazu martxan, Bai. Eixo, bai. Salda piki bat. Bai. Bueno, ahi egiten fideua, bukaera, hori da, bukaera, platera ez azkena, bukaera izango dela fideua, baina gaur ezin izan dituzu ekarri bertako... Bai, nahi nun ekarri kalsotz batzuk, ikusteko hemen jendiak askok esaten, nolakoa dira horiek, eta ez. Eta ezin izan da ez da garaia, kalsotzan garaia berez hasten da urtarrilan, gutxura bera, eta bukatzen da martxua apirilan. Saiatu nintzen horre merkatutikan xortan bat ez egon, baina ezin izan dut lortu. Eta orduan, karri dut porru batzu, gero pixkat esplikatzeko kalsotzan asuntua nola doan, ez? Pixkanaka. Bueno, bagian tomate horrekin nahikoa izango. Nahiko, ez da? Bai. Bale, ba. Hemen botako. Abek, oza... Bai, tomate... Osoa, ez da? Bai, dena. Tomati horrela botata emango dio bere grazia, ez da? Naiz eta pepita eta guzti bota... Bai, baina ezberdina. Ezberdina da. Boteko tomateat, edo horrelako tomateat. Hori da. Bueno, orduan, hau bukatuko egun, ondo iken utziko dugu. Gazera zai, eta gero... muskuliak zabaldu. Bai, muskuliak zabaldu, lekila ere. Ze azkar zabaltzen dien, Bai, horrela, lurrinetan. Hori da, atea. Atea bolontara nahi bane mezu, atea honea. Bale. Hori da. Hamia atera bertzaia, kaskaratik? Bai, edo behintzat bat. Azal bat kenduko diogu, edo horrela utziko dugu. Alderdi bat bakarrikan? Zer dutzen zaizu. Ondo. Bat utziko dugu? Hola xe, bai. Bale, arki. Gero gainetik ganuzteko. Eta gero salda hau aprotxatuko dugu, ere fideu hartzen. Gero bustitzeko, ez da? Bai. Arraiura ere ekarri dezu, baina alare muskulioen zaldare pixkat ikutori eman ingo dugu. Bai. Eta katalanez ebaldakizu? Bai, unamika. Bueno, unamika ez. Hitz egiten dut, bai. Esan, bai. Hitz egiten dut, bai. Nire bikoteakin katalanez egiten dugu. Bion ardian. Katalanez ezagutu ginen da. Eta ala jarraitzen dugu. Hemen Donostian. Ordan, euskera, katalana, inglesa pixkate jakin duzu? Inglesa pixkat. Hori da, kompleto, Frantsesa ere pixkat. Frantsesa ere bai, Hori da, mugatik angurreza beste? Bai. Zenun gabiltza, horretan gabiltza, Errenterian. Gipuzkoan, hortxe, mugatik. Bai, mugatik gertu. Hori da, bai. Kompleto orduan, mutila. Bai. Bai, garai batian iparraldian ere honintzan lan pixkat egiten. Zerekutan? Donibane garazin. Orduan, zekin Fermin Arranbidekin. Fermin Arranbidekin honintzan. Hori da. 4 hilabetez. Despirine. Bai. Bai. Negu gogorra izan zen. Negu gogorra,
herrixka hortan. Herria, udaberrian oso polita da, baina. Baina bestela negua gogorra izan da, oso gogorra, Bai. Hori gaine beti pasatzen diela erromeza, martxa bada, Bai, bada girua. Bai, Rugby partiduak ere, bai. jende pilat. Baina negua luzia. Merkatu egunean, baina. Noiz egiten da merkatua? Asteazkenetan. Asteazkenetan. Bai. Listo, listo. Hau itxita da. Vale. Vale, primeran. Bueno. Zakarrontzira. Orduan hasiko gara ja pixkate dena elkartzen. Hasi ba, nahi zunean. Zu emango dugu ni. Bai, hemen martxa. Labia jarri behar dugu. Bai. Gozo osorik zartuko duzu ontzila, labia. Bai, ingo dugu. Fideoak honekin elkartu, dena ondo erregosi, geho mejilloien salda eta arrai salda botako jogu. Hori da. Zutan utziko dugu irekiten eta geho azken ikutua labian. Bizkanaka, zuek adi egon eta pausu guzti joanak ikusiko dituzu. Bueno, botako jo. Bai, alkartzen joan dena. Zeu zai, Bai. Osoa. Tomatia, txibia. Txibia. Bueno, orduan. Salda botako jogu. Eta, jarrain. Begira. Bueno, badaka bere neurria. Bai. Gutxi gora bera. Estalita eta beste pixka gehiago. Bai, estalita eta pixka gehiago. Honek arroza, baina ura gutxiago behar du. Ezin dugu konparatu paella bat. Bai, arroza izaten du bezala dobli eta batzutan segun zerrezekin pixka gehiago bai. Hemen gutxillo. Bai, gutxillo. Gutxi gora bera, kantidade berdina. Agian kilo bate fideo, litro bat edo gutxi gora bera. Agian pixka bat gehiago, baina, bueno. Pixka bat zurgatzen hasten denean, orduan otarrainak sartuko ditugu, muskulua jarriko ditugu, eta labian sartuko dugu azken ukutxua emateko. Baintzun, parera minutu eta berehala gatoz. Zeu zai. Txura ona, ez? Bai. Bukatuta? Ez, utziko dugu pixka bat egiten. Bitartean irutzen bat dizu, alioli suabe bat egingo dugu. Hori da. Alioli express. Gabiliko dugu, ja egindako mahonesa, baratxuri pixka bat, eta esne pixka bat arintzeko. Hori da. Nazteko nahi zu? Hemen ingo, bai, turmisa erabiliko dugu. Hola, jarri, dotore. Esker. Baratxuri ale bat. Bai. Erosita erabiltzen dugu, tola zegu arraultzik erabiltzen, eta ez dakagu inungo arriskurik. Nire zure toki ematen diozu, eta listo. Eta botako diogu esne pixka bat, bai, arintzeko. Arintzeko. Eta, batidorarekin. Sartu. Atzea.
Eta zekin, nik ontzi txikia batea izut. Bai, mingaina badaukagu hemendik, ez? Bai, hor, kajoian. Hau zemarta, bai. Hau txikitua? Bai, mentxe. Mentxe. Hori da. Hau, aldamenia jartzen zaio, nahi duena hartu, hola isen, ez da? Norberaren gustora. Gustora. Bueno, hau ja, erdi egina, tarra ja jarrik etxugu, muskuluak, eta labean azken ikutua. Bai. Jarrik etxugu menean, pixka bat sartuko ditugu. Eskutuan? Bai. Hori edo sorpresa, ezta? Behaien gustua barruan. Normalian, oleako plateretan goxuena ez da otarraina izaten muskulua. Goxuera fideoa edo arroza izaten da. Hala da. Eta hori da, burua. Hor ba, muskulu batzuk. Pentsatu kasu honetan, irakiten atera da bere zukua muskuluena bertara bota deula. Orduan badaka barruan bere gustu horixe. Men gustu ematen dion guztia barrura. Barrura. Bueno, bairutzen bazaizu, hau horrela, abian sartuko dugu. Ba, agian zerbait gutxiago. 3-4 minutu. 180 minututan, oza, 180 gradutan. Hoxe. 3 minutu. Hoxe. Zeik sartu. Begiratzen den, eta itxuraz. Behar duen bezala. Behar duen bezala. Listo, behar duen bezala. Bai, beti labian azken ikutuak ite du, goiko fideoak, goraka arrotzia eta tente jartzia, eta hoi itxura ona ematen dio platere. Nahi esan bere puntuan dagoela, ez da? Eta orain platereratu, eta daztatzeko momentua, momenturik honena. Bai. Hoxe. Itxo bat. Dastatzeko nahikoa, Beste bajarri oso, Bale. Bentsa jarriko jogu. Beste bat. Beste bat jarri oso. Bale. Hori da, kompleto. Txiki jau garatu zuen. Listo, hau txiki du. Holaxe. Alioliakin. Hori da. Perrexi pixkatxo bat. Pixka bat. Guk etxian perrexila denai. Tope ditzen zu, bai, bai. Hori da. Listo, hori xin, Listo, dastatzeko Gaurko prez. lehen da biziko platera, dastatzeko prez beak esan da bezala. Azken ukituak esan, eta berea dastatuko dut. Fideoari kolorea eman. Otarraixkak salteatu. Tipula eta piper berdea txikitu eta oliotan zuestitu. Txibi txikia zati txikitan egin eta gehitu. Tomatea birrindu eta gehitu. Muskuluak lurrunetan zabaldu. Fideoa gehitu eta guztia nahasi. Arrain urarekin busti. Otarraixkak eta muskuluak bertan sartu eta laberatu. Aliolia, baratxuria, mahonesa eta esnea birrindu. Fideoa labetik atera eta aurkeztu. Prest, dastatzeko. Urratuko dut, hemen pixka bat. Hori da. Zer goxua, egin hundik anaz. Bai. Muskuluaren, barbaira jain da. Mediterraneoa, Hori da, eta aliolia, hori gaine jarritan. Bai, hori norberaren gustura, bai, nori gustatzen zen. Bai, asko aldatzen da, Bai, bixi bat, Bai, oso beso bixi jauen bitxizaz, bai. Ba, izun, mira, animatu. Fideoa bat egiten, ikusi duzue koloria eman,
xafiri juai, eta gero, labien bukatu. Ez da, porque labien bukatzek ematen dio bere ikutu hori. Bai, garrantzitsua da. Hori da. Eta ni oliakin pixka tokatu ezkore, bizitasuna. Lehen da biziko platera egin dugu, gogoratu zure webgunea. Bai, 3 bikoitza, gazteluostatua.com. Egunero aktibo, egunero jartzen dute bertan, eguneko menua eta asteburutan asteburuko menua. Bai. Hori da. Lehen da biziko platera egin dugu, Katalunian gabiltza, horeretakoa da, eta bagatoz bigarrengo platera egin.